Thank you, heldu da. Youtuberra guxaileko azken atala. Ah, guazen ikustera. Bai, bai. Hobikak webzaila egin ondoren, gogoz geratu ginen, eta pentsatu genuen beste webzaila bat egin behar genuela, baina saltu bat eman behar genuela gauza ondileagoa, potolagoa eta jende desberdinarekin. Gile gile egon gara hor idazten, gero ez dakit zuzan diren moduan olatz biobide gonda, gero errealizazio arloan bi pertsona gondia, Joserra Kamatxo eta Ignacio Arrue. Honekin esan nahi dut, jende asko bildu garela webserie hau egiteko, eta bueno, oso esperientza politia esan da, baina kosta zaigu aurrera eramatea, nola ezetz. Zer da oso esperientzia oso edukatiboa. Ez, azken batean nien nago itua hainbeste jenderekin lan egitea, eta oso polita izan da. Grabaketa izan dira intensoak, baina pila bat ikasi eta oso pozien nago esperientziarekin. Iruditzetzen oso garrantzitsua euskarazko produktuak ateratzea. Kasuntan beste formatua da, webchile moduan egiten den zerbait da, sarean emititzen dena, eta iruditzetzen oso garrantzitsua nomofobikak horregutzean, eta iruditzetzen oso importantea horrelako produktuak eta horrelako eskaintza kulturala jendeari plazaratzea. Bala, eskerrik asko ikusle guztiei. Eta aupa gutuberrak. Aupa. Aupa, eta ikusi azkeneko atala. Bye.